Kaixo berriro. Pertsona askok bizi dira mendien ondoan. Tximinia erraldoi baten antzekoak diren mendien ondoan. Gainean zulo handi bat dute, eta barruan oso bero dagoen arroka urtua. Batzuetan, bolkanorik ez da ezer gertatzen lo dagoelako. Baina esnatzen bada, sua eta errautzak bota ditzake. Baina ez kezkatu, bolkanoren baten ondoan bizi bazara, eta esnatzen bada, argi izango duzu zer egin hemen entzungo dituzun aholku hauei esker. Geratu nirekin guztiak ikasteko. Garrantzitsuena zure gorputza babestea da. Horretarako, erabili maskara ondo arnasa hartzeko. Jarri kaskoa burua babesteko. Erabili betaurreko bereziak, keak edo errautzek begietan kaltea egin ez diezazuten. Etxetik egun batzuetarako atera behar baduzu, eraman arropa beroa. Naiz eta eguraldi ona egin edo uda izan, arropa lodiak lasaitasuna ematen lagundu dezake, beldur edo urduri bazaude. Bolkanoren egoera jakiteko, semaforo berezi bat dago, 3 kolore ditu. Gorria, arrisku handia, zuk eta zure familiak etxetik irteteko prest egon behar duzue. Horia, adi egoteko unea da. Presta ezazu larrialdi kit bat eta jarraitu helduen jarraibideak. Berdea, dena ondo dago, ez duzuek eskatu beharrik. Eta gogoratu, garrantzitsuena lasai mantentzea da, arretaz entzutea eta laguntza eskatzea behar duzunean. Horrela, zeure burua zaindu eta beste pertsonak ere lagundu ahal izango dituzu. Laster ikusiko dugu elkar, ikasten jarraituko dugu elkarrekin.